Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Nire izena Amaia da, eta euskaraldi honetan seme-alabei ipuinak euskeraz eta musika euskeraz jartzeko konpromesu hartzen dut. Kaixo, nire izena Aimar da, eta euskaraldi honetan hartuko duan konpromisoa honakoa da. Nire familiakoekin beti saiatuko naiz euskaraz egiten. Kaixo, Gontzal naiz eta euskaraldian lankideekin euskaraz hitz egiteko konpromesua hartzen dut. Kaixo, Itsaso naiz eta euskaraldi honetan hartuko dudan konpromisua da euskara dakitela dakitenekin euskaraz egitea. Txakertu daude Kaixo, Jan naiz. Egunero aste honetan hitz egingo dut euskaraz nire alabekin. Ander naiz eta euskaraldian dendetan lehenengo hitza euskaraz egingo dut. Kaixo, Sandra naiz eta nire konpromisua euskaraldian izango da etxean elkarrizketa guztiak euskaraz izatea. Kaixo denoi, Aitzol naiz, eta ni beti bezala lehen hitza euskaraz egingo dut. Kaixo, Esti naiz eta euskaraldi honetarako euskaraz antolatzen diren musika emanaldi, antzerki, eskolan tailer edo ipuin kontalari ekitaldiak bilatzeko eta nire alabarekin joateko konpromisoa hartzen dut. Matzalen naiz eta euskaraldian zehar ezagutzen ez ditudanei lehen hitza euskaraz egingo diet. Kaixo, Inigo naiz, eta gogoratu seme-alabei ipuinak euskaraz irakurtzea. Eta ni euskaraldian zalantza bat euskaraz egingo dut. dena aldatzen ikasi. Izena Zuzana da, eta nik hartzen dudan konpromisua hurrengo honetatik aurrera izango da, inguruko zenbait familiekin euskara nola bultzatu gehiago erabakitzea eta aurrera. Sara naiz eta euskaraldian euskaraz egingo dugu guraso batzuekin. Kaixo, Patricia naiz, asteko agurrak euskaraz egingo dit. Kaixo, Sergio naiz eta euskaraldian nire konpromiso da nire emaztearekin, argentinarra da, euskaraz hitz egingo dugu. Kaixo, Erika naiz eta marrazki bizidunak euskaraz ikusiko ditut.